Bosgarren ariketan ditugu ematen dizkigute bi funtzio eta inbehar dugu adierazpen grafikoa gehi pare bat galdera erantzun. Lehenengo funtzioa da zatikako funtzio bat. Hiru zatiz egindako funtzio bat. Vale? Lehenengo zatia x txikiago minus bit danean, bigarna minus bi eta baten artean dagoena eta gero batetik aurrera. Lehenengo gauza galdetzen da definizio eremua. Bueno, definizio eremua funtzioak direnez zuzenak, lehenengo mailako polinomioak, funtzioetan ez da emoten inolako arazorik definizio eremuaren kontura. Oda, ez dago zatiketarik eta izendatzailea eta nekizak, ez dago errorik. Orduan, figatu inbigara, hartu ditugun zatiak ea izten duten punturen bat edo zatiren bat tapabarik. Lehenengo zatian hartzen ditugu txikinagoa minus bi baino diren guztiak, baina minus bi ez. Bigarren zatian, minus bi ere ez da hartzen, ez dago bardin, eta minus bitik batera bat hartuta bai, eta gero batetik aurrera hartzen dugu hirugarren zatian. Beraz, ze puntu geratzen dan hartu barik bakarrik? Ba, minus bi puntua. Horrexatik definizio eremua, da, erreken puntuari, minus bi. Bueno, grafikoa. Bueno, hiru zatiz egindako funtzioa denez, hiru zati ba, egin behar ditugu. Lehenengo zatia, minus bitik eskerreruntz dagoena. Hau da, ametik, onuntza. Vale? Bigarren zatia, minus batetik, minus bitik batera, eta hirugarren zatia, batetik infinitora. Funtzio zati bakoitza marrastu alizateko engo da izango da balio tabla ipin. Balio tabla bakoitzean hartu beharreko balioak dira bere eremuan dauden balio batzuk muga derrigor hartuta. Vale? Beraz, lehenengo funtzioaren grafiko egiteko minus bi derrigor hartu behar dugu. Eta minus bi baino txikinagoa dan beste bat edo beste bi edo behar dituzun beste. Kasu honetan, x biren kalkulatu behar dugunez, ba, komenigarria da xaren balioa bikoiti izatia. Minus bi derrigortuta gau sartzera eta urrengo bikoiti minus bi baino txikiagoa dana minus lau. Ordezterakoan hemen, kontuz, ikurrekin, emoten dago oso erresa dela eta erresa da, baina sarri hemen hanka sartzen duzue. Minus, minus bi zati bi, ba, minus minus bi, bi zati bi bat, bat ken iru minus bi. Minus lau azordezuz da, minus minus lau zati bi, oda minus minus lau, lau zati bi, bi, bi ken iru minus bat. Bueno, bi puntu horiek markatzen ditugu eta lotu. Minus bi puntuan, funtzioa hor ez dagoenez, hemen ez dagoenez bardin, ba, puntu zuria ipini behar duzu. Beraz, lehenengo zatia, eginda dago. Bigarren zatia, iru ekiz gehi bi. Minus bi eta baten artean dagoen zatia okupatzen dago. Ametik ona. Vale? Zeintzu balio hartuko ditugu? Derrigor mugabiak. Minus bi eta bat naiz eta minus bi puntuan funtziorik ez egon hor. Ze, nahi du jakin noraino ailegatzen dan. Egongo bazan, edo hobetu esan da, jakin nahi dugu nun ipini behar dugun puntu zuria. Vale? Minus bi ordezten badugu, iru bider minus bi minus sei, gehi bi minus lau. Eta beste puntua bat, ba, iru gehi bi, bost. Markatzen ditugu biak, eta lotu. Hemen puntu zuria, eta bat puntuan bardin denez puntu baltza. Eta hirugarren zatia, ez dut egin tablarik, ze zatia denez iberdin iru, da zuzen horizontal bat, iru altuera. Eta bat puntuan, hemen bardin ez denez agertzen, ba, puntu zuria ipini behar dugu. Ba. Bigarrena, bigarren funtzioa. Bigarren funtzioa da parabola bat. Parabola bat, eta galdetzen dabe bai, zein dan definizio eremua, eta zeintzu diren oi ardatzarekiko eta oekiz ardatzarekiko ebaki puntuak. Ba.
Parabola bat denez, kalkulatu behar dugun lehenengo gauza, erpina da. Eta gogoratu, erpina dala minus b zati bia kalkulatzeko. Eta erpinaren ekiza. Kasu honetan, minus bat biren. Tablan, minus bat biren puntua, ipiniko dugu. Bai? Eta gero, bere eskerraldian eta bere eskumaldian jungo gara hartzen balioak. Hauze, minus bat biren izan beharra, izango bazan zenbaki oso bat, hartuko denuke gehi bat, ken bat, gehi bi, ken bi, gehi iru, ken iru, holanik. Bale? Kasu honetan, ba, distantzia berean egonda, baina, gau, gehi bat, ken bat egiten badugu, jarretzen dau, zatikiak agertzen. Ba, distantzia berean dago 0 eta minus bat, orduan, hartuko gu 0 eta minus bat, eta gero, ba, gehi bat, eta ken bat, nahi zan ezkero. Bale? Derrigor hartu behar diren puntua dira, erpina, bat, bigarna, 0. Zaitxik, holan, urtengo dau zuzenean, zein da, oi ardatzarekiko ebaki puntua. Urten dau, 0 minus bi, ba, gero, ipinari izango genuke, 0 minus bi dala oi ardatzarekiko ebaki puntua. Ez du balio ipintzea, x0 i minus bi ebaki puntua dala, baina ez esan zeinekiko dan. Bale? Bueno. Gero, minus bat, minus bi eta bat. Kasualidadez, minus bi eta bat hartu ditugunean, ordezterakoan emoten dau 0. Eta hauek dira, OX aratzerekiko ebaki puntuak. Hale? Bueno. Markaten ditugu puntuak. Kontuz, erpinaren balioak kalkulatu ondoren, iren balioak kalkulatzerakoan. Hai? Eta jarraitzen duzu izaten batzuk arazoak minus bat biren berbi egiterakoan eta ipini dituzue denetarik. Vale? Minus bat biren berbi da bat laurden plus berbi dalako eta bat biren berbi da bat laurden. Hemen bat laurden ken bat biren ken bi hause eragete egiterakoan ba, MKT kalkulatu ondoren hemen bi, hemen sortzi, beraz, bat, ken bi, ken sortzi, minus bederatzi laurden. Oda, minus bat koma gota bost, minus bi koma gota bost parkatu. Bueno, berdin da, minus bederatzi laurden, no minus bi koma gota bost. Puntu guzti hauek, marrastu eta lotu. Bale? Gero, idatzi behar ziren, ebaki puntuak, eta zein da bere definizioremua? Zein da funtzionen definizioremua? Ez dago zatiketarik, ez dago erro bikoitik, así que, R.